Gipuzkoa mailan, badao ikuspegi bada lurralde osokoa hori lantzen egea, baina baita ere beharrezkoa da eskualde mailetan logika hori baita ere lantzea. Ez dugu esango ez dagoela orain arte ezer egina, dudik gabe lankidetzako proiektu asko dago gure lurraldean, baina hori osatu nahi dugu, eta hori metodologia amankomun bat eman nahi diogu. Eta hori lantzen egia, zuzen ere, momentu honetan da, eskualde mailan nola egituratu daitekeen gobernantza hori. Orain arte, garapen agentzi bakoitza edo eskualde bakoitza bere gobernantza eredua lantzen hasi gea, bakoitza bere ritmoan eta bere baliabidekin, eta gaur gainera errepaso bat egin diogu, guzti horri. Eta orain, momentu honetan garatzen nahi geana, saiatzen nahi geana, da aber nola eskualde maila horretatik egiten dugun koordinazioa edo lokera lurralde mailarekin. Hor ikusten dugu beharrezkoa dela bi eremu horiek lotzea eta koordinazio baten bidez aurrera eramatea. Prozesu hau ikerketa ekintzako prozesu bat da. Horrek esan nahi du ikerlari eta aktore batzuk elkarlanean ari garela bi emaitza lortzeko. Alde batetik, arazo bat konpontzeko, kasu honetan Gipuzkoarentzat lankidetzazko gobernantza bat eraikitzen ari gera. Gaur dinamika oso interesgarria izan dugu alde hortatik. Batetik, ze eremu edo ze nolako espazio behar dien garapen hori edo elkarlan hori aurrea eramateko. Eta bestetik ere oso garrantzitsua da zer nolako dinamikak edo zer nolako ekintzak jartzen ditugun martxan koordinazio hori sendotu eta areagotzeko. Eta hor dugu nahiko genuke egitura horiek sendotuak ustea, eta batez ere etorkizunari begira epe luzeko egiturak finkatutak ustea. Askotan gauzak egiten ditugu borondatez edo pertsonen arabera, eta lankidetzak bultzatzen dira segun eta ze pertsona dauden. Eta bestalde prozesu horretan bertan jakintza berria sortzen dugu era honetako gobernantzak nola garatzen diren. Ondoren jakintza hori gure helburua da behintzat nazioartean partekatzea gure lanketa akademikoan bitartez.